Egia da presidentzia gure idazkari nagusiak duela eta hainbat bokalak daudela batzorde horretan, ez? Bai, batzuk bai direla administrazioarekin lotuta daudenak, bai ez dakit esaterako irekiaren zuzendaria, baina gero adibidez badaude adituak direnak komunikazioan, badibidez kultura departamentutik, edo bebai komertzioko zuzendaria hor dago bokal bezala, baina baita ere hezkuntzako departamentuko berdintasun teknikaria hor dago. Osea, hainbat arloetatik administrazioko hainbat arloetatik badaude hor parte hartzen, ez da? Baina gero guk ere izendatuta, unibertsitateko adituak, eta hoiek badira gai honetan adituak, eta euren laguntza dugu batzorde horretan eman behar direzen erantzunak emateko, ez? Adituak diren pertsonak ere daude, bai komunikazioan eta bai publizitatean, eta guretzako oso baliogarriak dira euren aportazioak eta adituak direnenak, ez? Eta horretaz aparte badago be bai idazkaritza tekniko bat, eta beti hartzen direzen erabakiak adituen ildotik edo eurek esandakoaren ildotik oinarrituta daude, ez? Ordun hori bai azpimarratu nahiko nukeena.